mundu bat feminismotik aldarrikatu nahi duguna, bai gerra testuinguru honetan mugimendu feministatik ikuspegi kritiko bat egin nahi dugu, ze batez ere herriak zapaltzen eta ustiatzen dauden guzti horiek daude ere ideia erreakzionarioak eta prekarizazio prozesuak ere areagotzen. Horregatik guri dagokigu Euskal Herritik borroka egitea mugimendu feministan eta beste mundu berri hori aldarrikatzea, feminismotik. Menderakuntza sistemen aurrean antolakuntza eta borroka aldarrikatzen dugu, lorpen asko izan ditugu, baina ez da nahikoa, borrokan jarraitu behar dugu, eta garrantzitsua da oraindik aldarrikapenetan jarraitzea eta borroka feministan jarraitzea ere. Horregatik animatu antolatzera eta borroka egitea.